urtean apeldu zuertau nintzen, baina aurten berrizeia kontadoria zeron jarri da, eta lan asko inbiarri izan, eta ez berrize lortzeko txapela, oso aurkari gogorra duki ditut, urtero ere kompetentzia igotzen juten da, gehiago prepararia zera, gehiago zuzribia dezu, eta hoxe, esperantzak irabazteko ez, bueno, nire lan ahitea jun nintzen, eta banekin gauzak ondo inezkeo, ba, ukerak egiten dut. Alanda be, bentajatua eta da zerua, ne? Bueno, asko zuzribiak izan duen bentaja hori atzeko, ze gain gainean zehon bigarrena, hamen dagoen Xavier Zaldua, eta esanten duten ez da ikusen unez ega da, rekortan izitza joan berai, eta horreke izkal balduntzatu izan zuen, bestela ez dakit nola gehiagatuko zen. Kontuka horretara ez, bihurtu jarraizun txapela jaztiak? Bai, postasunak ematu ez txapela jaztiak. Denborek ez dute esaten honen ageanik, baina, bueno, ustetik urtea espero eta hobetzen jutia pixkanaka, eta denbora hobiak markatzen jutia. Gara, mentzatante segunia naritu jazalde, gara txapetik egon batzuk batzuk. Txapelketako lehenengo bostak, hamen gaude aizkoran, da gero aparte beste alde eskolari gehiago bai, baina bai. Bueno, beti da, espeziala ez, Eibarren itia aizkoran, da zara berre segurian, no, hainik eta gehi, horan egun boden izan. Pandemia gaitik egon geha bi pare bat urte, oi guadir urte ezerrin gabe, eta hori berriz amena aizkoan itia, ba, oso guztu. Azken egua izango zen San Juanetan, eh? Ba, hori da, ezkera San Juanetan. Eta pizkal gaur ez da txapelketako prezio dela, eh? Ez, bueno, gaur da San Andres torneoa, San Andres txapelketa txiki bat, hamen egiten dana denbora desente guazen antolatzen da egiten. Eta beti zatea hemen zoragarria izkoan nire parejaka, pizkate parejaka izan eran lasai okute zea, ez? Ez da kaso beste presio eta hor disfrutatzea torte. Gaur ez da disfrutatzea, ez? Beti zauzi eta berrizketa lehiaketan. Bai, gabe. Ba, zuei, ez da kaso.